Egunon, gu Jaime Arana eta Miriam Lizarralde gara. Gaur, gure institutuan, Portugaleteko Baionti DH-in, DBH lehenengo eta bigarren mailako ikasleentzat 15 urtean martxan dugun proiektua azalduko dizuegu. Lehenengo eta behin, gure diskurtsoa nondik nora joko duen argituko dizuegu. Nola sortu zen, helburuak, oinarrizko materiala eta faseak. Orain dela gutxi, galdetu zigutenia nola sortu zen ideia. Horri, erantzun genion esanez, gure zaletasun baten duela oinarria, esaera zaharren zaletasunean eta bertso zaletasunean alegia. Jarduera urtero urria eta martxoaren bitartean lantzen dugu, eta Aste Santuko oporren aurreko egunean lehiaketa batekin bukatzen dugu. Helburuak argi ditugu. Lehenengo eta behin, ahozko ohitura, tradizio eta kultura gorde nahi ditugu, eta ikastetxeko gure sutondo propioan transmisio kateari jarraipena eman nahi diogu. Horretarako, ahozkoa erabili, garatu, sustatu eta ulertuko dugu fase guztietan esaerak ikasteko, testu inguratzeko eta lehiaketan parte hartzeko orduan. Hori dan hori, hizkuntza jolas bihurtuta, modu atsegin eta dibertigarrian, eta teknologia berriak erabiltzen. Hau da, bideoak sortzen edota bertsoen doinuak programatzen. Helburuekin amaitzeko, egindako guztia, ezinezkoa izango litzateke honetan hainbat ikasgaitako irakasleek parte hartu izan ez balute. Bertsoak sortzeko, abesteko, epaile izateko eta dena antolatu ahal izateko. Guztion parte hartzea, laguntza eta inplikazioa beharrezkoak dira. Hemen, gure omenaldia asmo hau martxan jartzen eta garatzen lagundu diguten, ziguten guztiei. Orain, proiektua bera azalduko dugu. Lehenengo eta behin, lehenengo eta bigarren mailako euskara irakasleei banatu egiten diegu ikasleekin landu behar dituzten atsotitzen zerrenda. Hori izango dugu oinarrizko materiala. Lehiaketa aurretik lanean hasten gara. Atsotitzen esanahia eta erabilera ulertu ahal izateko, ikasleek zenbait egoera asmatu eta antzezten dituzte. Lehiaketarako materiala 2 urterako prestatuta dugu. Arauak, taldeak identifikatzeko txartelak, epaimahaikoek bete behar dituzten puntuazio orriak eta bertsoak kantatzeko bertsolariek erabiliko dituzten doinuen zerrenda. Bertsolarien lana garrantzitsua da. Horregatik, bertsoak kantatzen trebeak direnak fitxatzen saiatu egiten gara. Horrez gain ere, epaileak behar izango ditugu. Behin epaimahaia osatuta, bilera bat antolatzen dugu bertsolariekin eta epaileekin. Bertsolariei bertsoen doinuak ematen dizkiegu eta epaileei jolasaren arauak eta euren lana azaldu eta sortu daitezkeen zalantzak argitzen ditugu. Txapelketa 2 fasetan banatzen dugu. Sailkatze fasea eta finala. Sailkatze fasea geletan egiten da, eta gela bakoitzetik talde batek aurrera egiten du finalera. Finala areto nagusian egiten da jai-giroan. Arauak sinpleak dira. Esaera asmatzeko bertso bat 2 aldiz kantatuko zaio dagokion taldeari. Bertsoan, esaera asmatzeko nahikoa pista egongo da. Taldeak minutu erdi izango du bere erantzuna emateko. Talde bakoitzak gutxienez 2 esaera asmatzeko aukera izango du. Asmatutako esaera bakoitzagatik, taldeak 2 puntu izango ditu, eta esaera asmatu ezean, beste taldeek erreboterako aukera izango dute. Errebotean asmatzen duen taldeak
puntu bat irabaziko du. Lehiaketa amaituta, epaileek talde bakoitzak lorturiko puntuak zenbatu eta puntuazioaren berri emango diote aurkezleari hark sariak bana ditzan. Bukatzeko, zuei ekarri dizuegu jolasa. Zein da bertso honi erantsiko zenioketen esaera zaharra? Gure lanarekin lotuta dagoen ezina ekinez egina. Eskerrik asko.